Egunon, eta ongi etorri ikergazteko bigarren egun hontara. Atzoko eguna primeran juntzan eta gaurkoa berdin, hori espero dugu. Besterik gabe, bide emango diogu gaurko lehenengo hizlariari. Bera Juan Carlos Moreno Cabrera da, filosofian eta letretan doktorea, eta hizkuntzalaritzako irakaslea izan da Madrilgo Unibertsitate Autonomoan urte askotan zehar. Europako proiektutan lanean aritu da eta 2014an Premi Internacional Ramon Llull saria jaso zuen eta urte horretatik aurrera hizkuntza eta kultura aniztasuneko UNESCO katedraren nazioarteko batzordeko kidea da bera. Produkzio zientifiko izugarria dauka, artikulu pilo bat, 30 liburu hizkuntza tipologiari, sintaxiari, semantikari, munduko hizkuntzei, hizkuntza politikari eta hizkuntza metodologiari buruz. Eta haien artean berrienak On Biology, History and Culture in Human Language, multilingüismo y lenguas en contacto, Iconicity in Language, la clasificación de las lenguas, edo la mimesis lingüística, azkena uste dut. Nik entzuteko gogo izugarria daukat, benetan Madrildarra den arren, hitzaldia emateko eskatu genionean, ingelesez egiteko aukera aipatu genion, ingelesez argitaratu ditu liburuak, eta bere hitzaldia euskeraz izango da. Berak aukeratu zuen hitzaldia euskeraz egitea, eta gainera, gaia ikergazterako ezin aproposakoa, euskera hizkuntza zientifiko gisa, guretzat benetan garrantzitsua den gaia. Beraz, besterik gabe, zuek etzaten nire entzutea etorri, bide emango dio Juan Carlosi, aurrea. Egunon guztioi eta eskerrik asko aurkezpenarengatik eta ere bai gonbidapenagatik. Ingelesez baino, euskaraz erabaki dut hitzaldi hau prestatzea. Hori nik uste erabaki hau hobeto da nire tesi nagusia azaltzearren. Euskara zientziaren hizkuntzari buruz hitz egingo dut hitzaldi honetan. Jardunaldi honen antolatzaileek 3 galdera proposatu dizkidate, eta beraz 3 galdera zailak, oso zailak eta interesgarriak dira. Eta horiei erantzuteko, azalpen hau egingo dut funtsezko 4 zatitan. Galdera horiei erantzuteko, hizkuntzen testuinguru historikora jo behar da, ikuspegi zientifiko hutsetik ezik baita erantzun. Galderak honako hauek dira. Lehenengoa, hau da, hizkuntza aniztasuna gaitzat hartuta maila globalean, zergatik hautatu hizkuntza gutxitu bat jardun akademiko zientifikorako. Galdera honi erantzuteko, beharrezkoa da, hizkuntza aniztasunaren eta jarduera zientifikoaren arteko harremana aztertzea. Hizkuntza natural guztiak jarduera zientifikoan erabil daitezkeelako ideiatik abiatuta, hizkuntzak bertan modu jakin batean nola eragin dezakeen sortzen da. Hitzaldiaren lehenengo zatian honi buruz hitz egingo dut. Bigarrena,
bigarren galdera. Eta Euskaldunon kasuan zehazki, Euskara gaztelaniarekin, frantzesarekin eta ingelesarekin bizi dela jakinda. Eta Euskaldun guztiok elebidunak edo eleaniztunak garela jakinda, zergatik lan egin gure hizkuntzan ere, beste hizkuntzekin publiko zabalago batera iristeko aukera badugu. Galdera honi erantzuteko beharrezkoa da aztertzea zer zirkustantzia sozial eta historikok azaltzen duten hizkuntza batzuek besteek baino hedadura handiagoa izatea. Eta horrek nola eragin dezakeen komunikazio zientifikoko nazioarteko hizkuntzen aukeraketan. Gai hori aztertzeko, elebitasun hegemonikoaren konzeptua erabiliko dut. Eta elebitasun hori komunitate zientifikoan egitea, elebitasun hegemoniko zientifiko gisa. Ez dugu ahaztu behar, jarduera zientifikoa gizarte baten barruan garatzen dela. Eta une historiko bakoitzean nagusi diren ideologien eragina jasaten duela gutxi gora bera. Hirugarren galdera. Zergatik da beharrezkoa jardun akademiko zientifiko hori hizkuntza gutxitu batentzat. Galdera honen erantzunak lotura zuzena du aurreko bi galderen erantzunekin. Hizkuntza natural guztiek lagun dezakete konzeptu zientifikoak modu original eta argitzailean formulatzen eta azaltzen. Ezin ditugu aukera horiek ezabatu hizkuntza bakarra erabiliz. Hizkuntza baten erabilera zientifikoak duindu eta indartu egiten du. Gainera, gaur egun pairatzen dugun elebitasun hegemoniko zientifikoaren aurka borrokatzeko modu positiboa dela uste dut. Ez dakit galdera horiei modu egokian erantzun ahal izango diedan, baina behintzat hitzaldi honetan datuak eta informazioak ematen saiatuko naiz, horiei buruzko hausnarketa zabaltzeko. Oso garrantzitsua da kontuan izatea, ingelesa zientziaren hizkuntza dela inposaketagatik. Ez dago hizkuntza natural zientifikorik. Zientziaren hizkuntza unibertsala matematika eta logika baitira. Hona hemen hitzaldiaren zatiak. Lehenengoa, hizkuntza aniztasuna eta zientziaren hizkuntzak. Bigarrena, elebitasun hegemonikoa, EH. Hirugarrena, elebitasun hegemoniko zientifikoa, CHZ. Eta laugarrena, euskara batua hizkuntza zientifiko gisa. Jarraian, hizkuntza, lehenengo zatia, hizkuntza aniztasuna eta zientziaren hizkuntzak. Oso liburu interesgarria dago gai honi buruz. Scientific Babel, Babel zientifikoa, nola ingelesez, tamalez ingelesez. Nola egiten zen zientzia ingeles globalaren aurretik eta ondoren? Ikus ezagun zer dioen liburu honek. Liburu honek dio zientziarako nazioarteko hizkuntza bakarra erabiltzea anomalia historikoa dela. Eta ingelesa, liburu honek dio, ingelesa zientziaren hizkuntza da gaur egun. Berdin dio zein hizkuntza dakizun. Zure lana ikusi, aztertu eta aipatzea nahi baduzu, ingelesez argitaratu behar duzu. Baina hori ez da beti horrela izan. Garai batean, latina nagusi zen arren, mendeetan zehar, zientzia eginkizun poliglota izan da. Hainbat, hizkuntzatan egina.
zeinen garrantzia denboran zehar argaldu eta moteldu baitzen. 20. mendean, ingelesak gora egin zuen arte. Eta historia amaitzen da munduak inoiz ikusi duen nazioarteko komunitati monoglot erabakigarrienarekin zientzialari deitzen diegu. Eta gaur egun bere nazioarteko parai komunikatzeko erabiltzen duten hizkuntza esklusiboa ingelesa da. Elebakartasunean erortzea, historikoki oso ondorio bitxia izan da. Gizatasunaren zatirik handiena eleaniztuna izan baita neurri handiagoan edo txikiagoan. Liburu honen helburuak ez dira soilik puntu honetara nola iritsi garen erakustea, baizik eta gure egungo egoerak iraganean izango zuen anomalia sakona argitzea. Zein hizkuntza erabili dira zientziaren esparruan historian zehar. Besteak beste, greziera, antzinakoa, latina, sanskritoa, hemen sanskritoa, txinera, klasikoa, arabiera, pertsiarra, frantsesa, ingelesa, alemana, daniera, nederlandera, suediarra, italiera, japoniera eta errusiera besteak beste. Liburu honetan, hizkuntzatako argitalpen zientifikoei buruzko grafiko interesgarri bat aurkitu dugu. Hona hemen, adibidez, Newtonek latinez idatzi zuen bere lanik garrantzitsuena latinez. Filosofia naturales, principia matematika, ez ingelesez. Oso importantea da aipatzea. Liburu honetan, grafiko hau aurkitu dezakegu. Zientzia argitaratu den hizkuntzen grafikoa 1880tik 2005 munduko literatura zientifikoaren ehuneko gisa trazatua. Grafiko honetan, Europako hainbat hizkuntzatan argitaratutako artikulu zientifikoen laburpenak ikus daitezke. Ingelesa, frantsesa, alemana, errusiera, japanera eta japanera ere bai. Japanera buruz ez dut hitz egingo. Datu horiek argitalpen zientifikoen lagin partzial batean soilik oinarritzen dira. Horregatik orientagarria baino ez dela. 1920an ikusi duzuenez, 1900 eta 20an, laburpen gehiago argitaratu ziren alemanez, ingelesez edo frantsesez baino. Alemanez. Urte horretatik aurrera, alemanezko laburpenak gutxituz joan ziren, eta ingelesezko laburpenak handitzen hasi ziren. 1970 eta 1970an, errusierazko laburpenek frantsesezko eta alemanezko laburpenak gainditzen zituzten. Badakigu errusiera oso hizkuntza zientifikoa zen. Adibidez,
Mendeleyevek errusieraz argitaratu zituen bere kimika printzipioa, Asnovy chimii. Labur bilduz, 1800 eta 80tik 1940 zientzia hiru hizkuntzatan egiten zen. Alemana, frantsesa eta ingelesa. Eta joan den mendeko 50 hamarkadatik aurrera, errusiera hizkuntza zientifiko gisa igotzen hasi zen. Hogeigarren mendeko historia globalizazioaren historiaren ikuspuntutik ingelesa goraka doana. Hizkuntza zientifikoen ikuspegitik hobeto birformulatu liteke alemanaren gainbehera bezala. Ikusten denez, 1933ko nazien erregimena iritsi baino lehen, hasi zen gainbehera hori. Eta liburu honetako argudio nagusietako bat da. Lehenengo mundu gerraren ondorioak funtsezkoak izan zirela, bai alemaniar zientifikoaren kolapsoa, bai ingelesen igoera balistikoa zementatzeko. Horretaz gain, 20. mendearen hasieran, esperantoa nazioarteko komunikazio zientifikoko hizkuntza gisa proposatu zen. Badakizue, esperantoren sortzaileak Zamenhof zen. Ludwig Leiser Zamenhof, mediko okulista poloniarrak, 1887an, Lingua Internazia nazioarteko hizkuntza izenarekin argitaratu zuen berak hamarkada batean zehar garatutako hizkuntza. Laster, Zamenhofek erabilitako ezizena doktoro esperanto, doktore itxaropentsua hizkuntzaren beraren izena bihurtu zen. Nazioarteko komunikazioa erraztuko zuen hizkuntza laguntzaile neutral eta ikasteko erraza sortzea izan zen Zamenhofen helburua. Hizkuntza neutral horrek, hizkuntza naturalak ez bezala, ez zuen tokian tokiko hizkuntzatik ordezkatu behar. Puntu hau oso garrantzitsua da nire hitzaldian. Oso garrantzitsua da. Ez zuen tokian tokiko hizkuntzari ordezkatu behar. Aldiz, gizateria osoaren bigarren hizkuntza izan behar zuen eta horrela, herri guztien arteko elkar ulertzea ekarrita horrezen ondorioz bakea ere bai. 20. mendearen hasieran, zientzialarien nazioarteko batzorde batek, kimikako Nobel saridun bat tartean, esperantoa bezalako hizkuntza artifizial bat zientziarentzat hartzeko aukera aztertu zuen. Hasieran, ekimena interes handiz jaso zen eta hainbat modutan egin zen. Hala ere, Lehen Mundu Gerraren estandak proiektu honen garapena eten zuen. Baina, badago arrazoi sozial bat, nazioarteko hizkuntza artifizial bat hartzeko zailtasuna azaltzen duena. Garai hartan, zientzian nagusi ziren hizkuntzak ingelesa, frantsesa eta alemana ziren. Eta hizkuntza horiek beren elebitasun hegemoniko propioa ezartzeko borrokatzen ziren, gainerako hizkuntzen aldean. Bigarren Mundu Gerrak alemanaren gainbehera ekarri zuen. Kultura anglosaxoiaren nagusitasunak frantsesa hizkuntza zientifiko gisa zokoratzen lagundu zuen. Eta Sovietar Batasunaren gainbehera eta desagertzeak errusiera zientziaren nazioarteko hizkuntza bezala igotzeari ustea eragin zuen.
Horrek esan nahi du nazioarteko hizkuntza zientifikoak arrazoi politiko eta sozialengatik gelditzen direla. Eta ez ertziki zientifikoengatik. Hala eta guztiz ere, egia esan, zientziaren hizkuntza unibertsala dagoela esan behar da. Baina ez da hizkuntza naturala. Hizkuntza matematika eta hizkuntza formalak oro har. Zientzialariek beren artean zientifikoki adierazteko eta komunikatzeko hizkuntza formal batzuk garatu dituzte, unibertsalak direnak eta zientziaren esparruan elkar ulertzeko funtsezko bitartekoak direnak. Zientzialarek formula matematikoak, diagrama grafikoak, formula kimikoak eta formula logikoak erabiltzen dituzte komunikatzeko. Adibide gisa, Poincaré matematikari frantsesaren pasadizo bat kontatuko dizuet. Hasi baino lehen, non zen Poincaré? Non zen Poincaré? Wikipediak esaten digunez, Jules-Henri Poincaré, frantses matematikaria, fizikari teorikoa, ingenieria eta zientziaren filosofoa izan zen. Askotan polimatikoa bezala deskribatzen da, eta matematikan azken unibertsala bezala. Bere bizitzan zehar, disiplinako alor guztietan nabarmendu baitzen. Bere arrakasta zientifikoagatik, eraginagatik eta bere aurkikuntzi esker zientzia modernoaren filosofo nagusitza jo dute. 1909an, Henri Poincaré hitzaldi batzuk eman zituen Alemaniako Göttingen hirian. Hitzaldietako azkenekoan, bere jaioterrian frantsesez hitz egitea erabaki zuen. Hona hemen Poincarek esan zuena. Gaur frantsesez hitz egin behar dut eta barkamena eskatu behar dut. Egia da nire aurreko hitzaldietan alemanez mintzatu nintzela. Alemanez oso gaizki. Atzerriko hizkuntzak hitz egitea, ikusten duzu. Erren dagoen bitartean ibili nahi izatea da. Makuluak behar dira. Nire makuluak formula matematikoak ziren orain arte. Eta ezin duzu imaginatu zein euskarri diren bere burua oso irmo sentitzen ez duen hizlari batentzat. Gaur gaueko hitzaldian ez dut formularik erabili nahi. Makulurik gabe nago. Eta horregatik hitz egin behar dut frantsesez. Kontuan izan behar da, hizkuntza naturalekin ezin dela zientziarik egin. Komunitati zientifikoak garatutako hizkuntza formalak funtsezko elementuak dira zientzia egin ahal izateko. Hizkuntza naturalak bitarteko lagungarriak dira, eta azalpen eta argibide jakin batzuetarako baino ez dira beharrezkoak. Antzeko zerbait gertatzen da musika hizkuntzarekin, unibertsala baita. Hizkuntza naturala kasu hauetan, partituren alderdi batzuk argitzeko erabil daitezke, baina ez dira funtsezkoak. Hona hemen, adibidez, partitura musikala italierazko ohar laburrekin. Jarraian, nire hitzaldiaren bigarren zatia. Elebitasun hegemonikoari buruz hitz egingo dut. Hau politika da, baina importantea da nire tesi nagusia ulertzeko. Zergatik erabiltzen da gehien bat ingelesa zientzia egiteko gaur egungo munduan. Zergatik? Galdera honi ezin zaio erantzun zientzia bere baitan behatuz.
baizik eta zientzia hori sortzen den gizartearen eta bertan nagusi den ideologiaren bitartez bakarri. Zientzia ez da modu isolatuan garatzen bolizko dorre batean. Ideologikoki zehaztutako gizarte egitura batzuen bidez baizik. Gai hau jorratzeko elebitasun hegemonikoko zientifikoaren konzeptua erabiliko dut. Elebitasun hegemoniko sozialaren ideologiatik eratorria. Ondoren, Gramscik proposatutako hegemonia konzeptua erabiliko dut. Hasi baino lehen, ikus dezagun, nor zen Gramsci. Antonio Gramsci, italiar, filosofo, marxista, hizkuntzalari, kazetari, idazle eta politikaria zen, filosofiari, teoria politikoari, soziologiari, historiari eta hizkuntzalaritzari buruz idatzi zuen. Alderdi sozialistikoa izan zen, ariketa alderdiaren esker muturra bereizi zen arte, gero Italiako alderdi komunistako kide sortzailea eta liderra zen. Gramsci ezagunagoa da kultura hegemoniaren teoriagatik. Non estatuak eta klase kapitalista, agintariak, burgesia, nola erabiltzen dituzten kultura erakundeak gizarte kapitalistetan boterea mantentzeko deskribatzen duen. Gramscire iritziz, burgesiak kultura hegemonikoa garatzen du ideologia erabiliz indarkeria, indar ekonomikoa edo ertsadura erabili ordez. Pentsamendu marxista ortodoxoaren determinismo ekonomikoa hausten ere saiatu zen, eta batzuetan neomarxista gisa deskribatzen da. Hegemoniaren teoria medio Gramscik askatasunaren posibilitatea pentsamenduan, kontzientzian edo gainegituran kokatzen du. Marxismoaren ulerkuntza humanista zuen, eta praxiaren filosofia gisa eta historizismo absolutu gisa ikusten zuen, materialismo tradizionala eta idealismo tradizionala gainditzen dituena. Gramsciren hegemonia. Gramsciren hegemoniak elkarri eragiten dioten bi osagai ditu. Ertsadura eta adostasuna. Ertsaduraren bidez, gizarte klase baten interes orokor edo universal gisa ezartzen dira herritarengan. Adostasunaren bidez, biztanleek beren gain hartzen dituzte interes horiek. Hizkuntzaren esparruan, hegemoniaren alderdi ertzaitzailea da hizkuntza menderatzaile bat inposatzea biztanleria bati. Estatu batek dituen administrazio, lege eta hezkuntza baliabideen bidez. Adostasunari dagokionez, herritarrek hizkuntza horren ustezko balio gorenak onartzen dituzte hizkuntza propioaren balioen kaltetan. Euskararen kasuan, Espainiako eta Frantziako estatuek gaztelania eta frantsesa inposatu dituzte hizkuntza nagusi gisa, ertzapen ekintzen bidez. Baina, gainera, Euskaldunen zati handi batek uste du Euskara familia edo landa eremuan bakarrik erabili behar den hizkuntza bat dela, eta ez sozialski garrantzitsuak diren gaiak jorratzeko. Uste horrek, inposaketa neurriekin batera Euskal Herrian Euskara baztertzen eta gutxitzen lagundu du. Macedo, Dendrinos eta Gunari idatzi zuten liburu interesgarri bat honi buruz, ingelesez. Baina oso liburu gomendagarria da. Nire ustez oso liburu gomendagarria. Desberdintasun erradikala dago, dioten, bigarren hizkuntza bat ikasten duen hiztun menderatzaile baten, eta hizkuntza menderatzailea bigarren hizkuntza gisa hartzen duen mendeko hiztun baten artean. Lehenengoak, bere hizkuntza errepertorioari bigarren hizkuntza gehitzea eskatzen du, eta bigarrenak berriz
mendeko hiztunari menderakuntzaren esperientzia inposatzea dakar, bere hizkuntza debaluatua eta ikasi duen hizkuntza menderatzailea hitz egitean, askotan balditzan ertzagarrietan. Ziurra litzateke onartzea, Estatu Batuetan soziolinguista gehienak dogma positibistaren mende daudela, eta dogma horrek oro har zientziaren eta zientzia eraikitzen duen realitate ideologiko eta politikoaren arteko desartikulazioa ezartzen duela, batez ere gizarte zientziarena. Hizkuntza plangintzaren diziplina izan da borroka horren ardatza. Bere burua zientzia gisa aurkeztuz eta objektibotasun zientifikoa aldarrikatuz, bere diskursoak erraztu egin du hizkuntza menderatzearekin, balio asimilazionisten legitimazioarekin eta estatuaren autoritatearekin zerikusia duten nozio komunen garapena. Nazioa hizkuntz komunitate gisa eratu du, bereizi gabe eta batuta, bere herritar guztien zerbitzura dagoen hizkuntza nazional batekin. Beraz, ezaugarri hauek izan ditzake EHek hizkuntza menderatzailearen ezagutza eta erabilera zuzena eskatzen du, eta guztiz bateragarria da menderatutako hizkuntzen ezagutza eta erabilera eskasarekin eta mugatuarekin. EHri esker, hizkuntza hegemonikoko hiztunek ez dute menperatutako hizkuntza ikasteko beharrik, eta elebakar iraun dezakete. Hala ere, menperatutako hizkuntzaren hiztunak elebidun egin behar dira nahi eta ez. EHren ondorioz, hizkuntza menderatzailearen ezagutza eta erabilera mugatua edo akastuna urritasun larritzat hartzen da. Aitzitik, menderatutako hizkuntzen ezagutza eta erabilera mugatua edo akastuna guztiz onargarritza eta arrazoizkotzat jotzen da. EHek desberdintasuna sortzen du eta hori jasaten duten komunitateen hizkuntza eskubideak kaltetzen ditu. EHek bertako hizkuntzak gutxiesteko jarrera sortzen eta sustatzen du, eta horrek hizkuntza horien erabilera eta ezagutza pixkanaka murriztea dakar. EHek nabarmen laguntzen du hizkuntza aniztasuna suntsitzen. Eta beraz, gizateriaren kultura ondarearen zati bat suntsitzen. EH kolonialismoaren eta imperialismo kapitalistaren eskutik doa, eta haiek sustatzen du. EHek zapalkuntza kulturaleko egoerak sortzen ditu eta horrek erresistentzia erreakzioak eragin ditzake haren aurrean. EHrekiko erresistentzia mugimendu atzerakoi, partikularista gisa ikusten du hizkuntza nagusiaren komunitateak. Oro har, EH elebitasun mota bat da, bere izaeragatik, hizkuntza menderatuak dituzten komunitateen hizkuntza desberdintasuneko eta bazterketako egoera eragiten eta sustatzen duena. Horregatik, EH justifikatzeko desberdintasuna eta marginazioa sustatzeko emaitza horiek ez zaizkio EHri berari esleitzen, baizik eta menderatutako hizkuntza komunitateetan haren aurrean dauden erresistentzia mugimenduei. Marginatu eta diskriminatzen duena, beraz, ez da EH, sustatzen duen ideologiaren arabera. Baizik eta hizkuntza hegemonikoa menderatzea zalantzan jartzen duten, edo menderatutako hizkuntzen gaitasuna eta erabilera orokortzen saiatzen diren erresistentzia jarduerak. Zalantzarik gabe, Euskal Herriak bere historian zehar horrelako elebitasun hegemonikoa izan du. Ikus dezagun euskararen kasuan nola ematen diren arestian zerrendatutako ezaugarri horien guztiak.
Euskararekiko elebitasun hegemonikoa, EEH. EEH-eri esker erdarako hiztunek ez dute menperatutako hizkuntza ikasteko beharrik, eta elebakar iraun dezakete. Hala ere, Euskaldunak elebidun egin behar dira nahita ez. EEH-ren ondorioz, erdararen, gazteleraren, frantsesaren, ezagutza eta erabilera mugatua edo akastuna urritasun larritzak hartzen da. Aitzitik, euskararen ezagutza eta erabilera mugatua edo akastuna guztiz onargarritzat eta arrazoizkotzat jotzen da. EEH-ek euskara gutxiesteko jarrera sortzen eta sustatzen du. Eta horrek, euskararen erabilera eta ezagutza pixkanaka murriztea dakar. EEH-ek nabarmen laguntzen du euskara suntzitzen eta beraz gizateriaren kultura ondarearen zati bat suntzitzen. EEH Espainiako eta Frantziako supremazismo kultural eta linguistikoaren eskutik doa, eta haiek sustatzen du. EEH-ek Euskal Herrian zapalkuntza kulturaleko egoerak sortzen ditu, eta horrek erresistentzia erreakzioak eragin ditzake haren aurrean. EEH-ek desberdintasuna sortzen du eta euskararekiko hizkuntza eskubideak kaltetzen ditu. Jarraian, hirugarren zatia, elebitasun hegemoniko zientifikoa, EHZ. Zientzian, elebitasun hegemonikoari buruz hitz egin aurretik, komeni da zientzia gaur egun mugitzen den ingurune ideologiko eta soziala labur-labur ezaugarritzea. Neoliberalismoak eragin handia du jarduera zientifikoak. Neoliberalismoaren aurka hitz egingo dut orain. Ikerketa zientifikoa eta neoliberalismoa. Ekarpen zientziaren ikuspegi neoliberala honako puntu hauetan oinarritzen da, besteak beste. Ekarpen zientifiko baliagarrienak berehalako aplikazio praktikoak dituztenak dira. Adituen batzordeek erabakitzen dute zein ekarpen diren zientifikoki baliozkoak. Ekarpen zientifikoak baliozkoak izateko ezinbestekoa da hizkuntza komunitate gehienak ezagutzea. Zientziaren historia aztertzen badugu, suposizio horiek guztiak faltsuak direla egiaztatu ahal izango dugu. Zientziak aurrera egin du askotan, adituen batzordeen esku hartzerik gabe, eta askotan ofizialki aitortutako erakunde akademiko eta zientifikoetatik kanpo. Izan ere, adituek oinarrizko ekarpen zientifiko asko baztertu zituzten, hasiera batean nazioarteko komunitate zientifikoak onartutako konzeptuak eta metodoak aintzat hartzen ez zituztelako. Adibide bat, laser izpiaren asmakuntza, 1960 eszeptizismoz jaso zuen komunitate zientifikoak. Laserra existitzen ez zen arazo baten konponbidea zela esan zuten. Zergatik laserra? Zergatik? Hala ere, gaur egun laserraren industriak milioika dolar mugitzen ditu mundu osoan. Laserrak erabilera asko ditu industrian eta ikerkuntzan. Medikuntzan adibidez, sendabide bikaina da.
minbizi tumoreetako zelulaiak zuntzitzen ditu, eta gaixotasuna geldiaraz dezake. Kirurgian ere erabiltzen da, anestesia egiteko biologian berriz, laserra mitosi eta zelula banaketaren prozesuan, kromosometan aldaketak eragiteko erabiltzen da, telekomunikazioetan eta satelite artifizialak jaurtitzeko laserizpiaren zuzentasunaz baliatzen dira. Holografia, irudimentzioko irudien erreprodukzioa da laserraren erabilera ikusgarrienetako bat. Lehenik eredua erregistratzen da material fotosensikor batean eta gero argitu egiten da irudia erliebean osatzeko. Behar bezalako indar eta makurdurarekin. Bi prozesuotan laserra oinarri optiko gisa erabiltzen da. Bitxigintzan erabiltzen da diamanteak erabikitzeko eta ceramikan neurketa eta bar. Zientzian, ingelesa nahita ez erabiltzea EH-ren kasu argi bat kulturaren alorrean, nire ustez. Elebitasun hegemoniko mota horri, elebitasun hegemoniko zientifikoa dei dakioke. Hitzaldi honetan, defendatu nahitezia honako hau da. Ingelesa nazioarteko hizkuntza zientifiko gisa erabiltzea, elebitasun hegemonikoaren kasu argia da. Zientzian ingelesa nahita ez erabili beharren justifikazioa zenbait suposizio faltsu eta oso eztabaidagarritan oinarritzen da. Elebitasun hegemoniko zientifikoa, EHZ. Zientzialari guztiek ingelesa ezagutu behar dute. Bertako hizkuntza ez da egokia jarduera zientifikorako. Aurreko puntuaren ondorioz, ikertzailearen jatorriko hizkuntzaren erabilera zientifikoa mugatu egiten da eta zalantzan jartzen da hizkuntza hori jarduera zientifikoan erabil daitekeen. EHZ-ak hizkuntza zientifiko ez menderatzaileak jarduera zientifikorako erabili ahal izateko beharrezkoak diren egokitzapenak gerta ez daitezen laguntzen du. EHZ-ak desberdintasunak sortzen ditu jatorrizko hizkuntza nagusi ez duten ikertzaileen artean. EHZ-ak eragozten du zientifikoki menperatzen ez diren hizkuntzek ekarpen konzeptualak eta lexikoak egin ahal izatea hiztegi zientifikoan. Eta orain, laugarrena, euskara batua hizkuntza zientifiko gisa. Gizarte industrializatu bateko erakunde administrari, sozial eta kulturalak hizkuntza estandarra behar du. Baina estandarizazioa batez ere hizkuntza komunikazioaren eredu ideal gisa ikusi behar da. Eta komunitate batek eredu horretara hurbildu beharko du egoera formal jakin batzuetan. Euskal intelektualitateak euskara estandarra ezartzeko beharra bere egin du 20. mendearen hasieratik. Adibidez, Agirre Balsategik dio, argi dago euskal gizarteak eta bereziki euskal kulturako jendeak benetan sentitzen zuela euskaldun guztiontzako euskararen forma estandarra eratzearen beharra. Batetik, euskal herriaren herrigintzarako, eskola, komunikabideak, administrazioa, eta bestetik, gaurko mundu modernoaren mailako euskal kulturgintzarako. Hildo berean, Torrealdaik esan du. Euskara batuarekin lehen aldiz izan du Euskal Herriak bere hizkuntza estandarra, mugarik gabea, guztiona, herri izateko komunikazio erreminta, Euskaldun ororen elkar ulertzeko eta elkarrekin aritzeko tresna bihurtu du Euskara batuak. Lehen aldiz historian, herri izarea, nazio izarea ekarri du Euskara batuak.
Eta jarraian, eta gero garbi utzi bengoz Euskara batua, Euskara estandarra dela. Beste nazioetan bezala ezinbestekoa. Jardun formal eta ez formaletarako balio duena jaiotzak eriotzara. Hizkuntza osoa eta funtzio guztietarakoa. Sentimenduak eta pentsamenduak adierazteko. Era berdintzade sozialeteko erabiltzeko edo umorea egiteko. Euskara batua, besteak beste, hizkuntza horretan jarduera zientifikoa ahalbidetzeko garatu da. Horretarako, USEI eta Elujar bezalako erakundeak sortu dira. Ikerketa zientifikoan ezinbesteko lan terminologikoa egiten dutenak. USEI, Unibertsitate Zerbitzuetarako Euskal Ikastetxea, hizkuntza teknologiak, lexikografia eta terminologiaren ohiko esparruak lantzen dituen zentroaz, harago teknologia zentro ere bada USEI, ikerketa oinarrizkoa naiz aplikatua, gure lan ildo nagusietako bat da gaur egun, hizkuntza naturalaren prozesamenduaren arloan bereziki. Hiztegigintzan, itzulpengintzan eta terminologia lanetan erabiltzeko laguntza aplikazio eta baliabideen sistema osoa garatu du USEIk, bere jardunean lagungarri gisa erabiltzeko eta lanaren kalitatea bermatzeko. Eta Elujar Fundazioa, zientzia eta teknologia gizarteratzen eta euskararen garapena bultzatzen diharduen elkarte bat da. Kultura elkarte gisa egin zuen lehen urratsak, Elujar Kultura elkartean izanarekin eta 2002an fundazio bihurtu zen, Donostiako goi mailako ingeniaritza eskolan, ibiliak ziren eta zabiltzan euskal zale batzuek sortu zuten, beren gaiak euskaraz landu nahi zituztelako, izena berriz Elujar anaien omenez jarri zioten elkarteari. Baina zientziaren esparruan elebitasun hegemoniko zientifikoak eragin larria du euskaran, ingelesa ez den beste munduko hizkuntzetan bezala. Horregatik, elebitasun hegemoniko zientifikoaz hitz egin dezakegu euskarari dagokionez. Eta ora hemen euskararekiko elebitasun hegemoniko zientifikoak, EHZ. Euskal Herriaren zientzialari guztiek ingelesa ezagutu behar dute. Euskara ez da egokia jarduera zientifikorako. Aurreko puntuaren ondorioz, ikertzailearen euskararen erabilera zientifikoa mugatu egiten da, eta zalantzan jartzen da euskara jarduera zientifikoan erabil daitekeen. EHZ-ak euskara jarduera zientifikorako erabilira ahal izateko beharrezkoak diren egokitzapen, gerta ez daitezen laguntzen du. EHZ-ak ingelesa ez dakitenei aukera desberdintasuna eragiten die. EHZ-ak eragozten du euskarak ekarpen konzeptualak eta lexikoak egin ahal izatea hiztegi zientifikoan. Zergatik egin zientzia euskaraz? Euskara batuari esker posible da zientzia euskaraz egitea. Hau importantea da. Euskal Herria zientzia egiten den lekutzak hartadin. Imperialismo linguistiko anglosaxoiarekiko erresistentzia baketsua da zientziaren esparruan. Elebitasun harmonikoa sustatzeko elebitasun hegemonikoaren aurrean. Esan daiteke, euskara hiztun gutxiko hizkuntza denez, ez dela desiragarria hizkuntza gisa erabiltzean nazioarteko komunitate zientifikora iristeko. Horrek zentzu esan dezake duela 50 urte, baina gaur egun ez du zentzurik. Gaur egun, euskara zientifikoa ingelesez zientifikora zintzo izultzea ahalbidetzen duten tresna automatikoak daude. Egia esan oso programa fidagarriak eta erabilerrazak daude euskaratik ingelesera izultzeko. Horregatik, nazioarteko komunikazioaren argumentuak ez du zentzurik zientzia euskaraz egiteko orduan. Horrek ingelesaren eta euskararen arteko itzulpen zientifikoa egingarri eta erraz egiteaz gain, faktore erabakigarria da euskarazko jarduera zientifikoa bultzatzeko. Ondorio gisa, Euskal Herrian euskaraz egin behar da zientzia. Eta horrek ez du eragozten ingelesa erabiltzea komunikazio zientifikoko nazioarteko hizkuntza gisa. Amaitzeko, erantzun laburrak emango dizkiet egindako 3 galderei.
hizkuntza-aniztasuna gaitzak hartuta, maila globalean, zergatik hautatu hizkuntza gutxitu bat jardun akademiko zientifikorako, euskara da hiztun gehien dituen bigarren hizkuntza Euskal Herrian, gainera Euskal Autonomiaren hizkuntza ofiziala da. Horretaz gain, Europako 123 hizkuntzatatik euskarak 56. postua betetzen du. Maltera, islandiera eta luxemburgera baino hiztun gehiago izanik. Euskal hizkuntza estandarra ere badago. Gainera, kontuan izan behar da, hizkuntza baten forma estandar guztiak gutxituak direla. Hizkuntza baten forma estandar guztiak, ingelesa barne, gutxituak direla. Ingeles estandarra, gaztelania estandarra bezain minoritarioa da. Egia esan, minoritarioa da. Bestalde, nazioarteko komunitate zientifikoa oso txikia da. Horregatik, nazioarteko hizkuntza zientifikoak arazo handirik gabe, alda daitezke, hitzaldi honetan ikusi dugun bezala. Eta euskaldunon, kasuan zehazki euskara gaztelaniarekin, frantsesarekin eta ingelesarekin bizi dela jakinda eta euskaldun guztiok elebidunak edo antztunak garela jakinda. Zergatik lan egin gure hizkuntzat ere, beste hizkuntzetin publiko zabalago batera iristeko aukera badugu. Elebitasuna ezin da aitzakia izan menperatutako hizkuntza bat ezabatzeko edo zokoratzeko. Aitzitik, hizkuntza menderatua indartzearen aldeko argudioa izan behar du. Publiko zabal bati emaitza zientifikoak ezagutarazteko elebitasunera jo dezakegu, eta kasu honetan ingelesera, baina ez nahi eta ez zientzia egiteko. Ez dut inolako batera ezintasunik ikusten zientzia euskaraz egiteko eta emaitzak beste hizkuntza batean zabaltzeko. Zientzia zergatik ezin da eleaniztuna izan. Eta hirugarrena, zergatik da beharrezkoa jardun akademiko zientifiko hori hizkuntza gutxitu batentzat. Euskal Herrian, zientzia erderaz egiten badugu eta ez euskaraz, euskara zientzia egiteko hizkuntza egokia ez dela mantentzen laguntzen ari gara. Eta hori erabat faltsua da. Elaborazio estandarra duen edozein hizkuntzatan egin daiteke zientzia. Eskerrik asko arretagatik. Eskerrik asko, Juan Carlos, zure hitzaldiagatik. Egia esan, gustatuko litzaidake aretoan ez dagoen jende askok entzun izan balu hau, benetan. Nik uste dut, baukagula inguruan jende asko beharrean dagoela hitzaldi hau entzuteko, eta benetan balioan jartzeko egiten duen lana, ez? Eta, ez hemen publiko guztia alde daukazu, baina hori da, nik uste beste batzuk, guretzat oso inspiragarria eta baliogarria da, baina uste beste jende asko entzun beharko lukela hau, ez?